Edarien unibertso liluragarrian, materiaren dantza iragankorra aurkitzen dugu, esperientzia sensorial bihurtuta. Gastronomia likidoa esentzia da, ongizatea da. Poza, energia, kultura, ospakizuna, lurraldea. Gure sena oinarrizkoena kasetzeko behar bat, gure bizimoduan zuzenean eragiten duena. Plazer bat, bakardadean edo lagun artean gozatzen duguna, momentu paregabeak partekatuz. Basque Culinary Centerrek gastronomia 360 graduko ikuspegitik, gastronomia sustatzearen alde egiten du ikuspegi integral batekin. Ekosistema bakar honetan, gastronomia ezagutza pasioa eta espiritu ekintzailearen arteko elkargunean, Eda Drinks and Wine Campus sortu da. Unibertso likidoan oinarritutako proiektua aitzindaria. Eda Drinks and Wine Campusek edari eta ardoaren mundua ulertzeko modua aldatuko du. Talentua oinarri izanik, formazioa, ikerketa, berrikuntza eta ekintzailegoa nazioarteko ikuspegi sakonetik jorratuko dira. Adituen ezagutzatik, bikaintasunetik. Ardoa edari bat baino gehiago da. Lurraldearen esentzia bera da, paisaiarena, kulturarena. Horrela, Gasteizik eta Laguardiatik bi egoitzek osagarritasun bat emango dute ikuspegi integralari. Ardoaren eta edarien sektorea indartuz, Basque Culinary Centerreko Donostiako egoitzarekin. 3 egoitzek elkarlanean osatuko dute Eda Drinks and Wine Campus. Enologiaren formakuntzarako espazio dedikatu eta konprometitu bat. Bertan, formakuntza, ikerketa eta berrikuntza loratuko dira. Ardogintzaren eta edarien sektoriari ezagutza transferitzea helburu duen ikuspegi integral baten bidez. Esperientzia horiek, egungo eta etorkizuneko erronkei erantzuteko balioko dute, osasunetik eta jasangarritasunetik hasi, teknologiara eta bizimodura arte. Eda Drinks and Wine Campus, gastronomia likidoa berrikuntzarekin eta etorkizunarekin batzen den tokia.